Bueno, eta kamaran bezalde, hortzen ikusten dugu Laura Lizagoien, etxelartarra. Egun hon, Laura? Baita zuire. Bueno, atoz, eh, sortu duzu, eh, kontatu diguzu bizkoa, zer den atoz? Bueno, pues atoz da urtarrilan martxan jarri nuen proiektu bat, eh, pixko bat negozi txikiei eta bezeroak lortzeko eh, marketing digitalaren bidez e, eh, bueno, proiektu pertsonal bada, txiki-txikia, azkenean pixko bat eh, turismo mundotik etorria naiz, eta, eta bueno, pues eh, hau ere laguntzeko asmotan, baina, bueno, tenore txarrean hasi den proiektu bat, baina, baina bueno, pues, e, zen izan pixko bat, laguntzen dut, ba, web horriakin, posizionamenduakin, eh, olako, bueno, pues, publizia sare sozialekin, Baina, bueno, pues, guaine ez da sobera publizitateko momentua, ordu, bueno, pues, hortzen e, eh, dago. Beraz, <laughs> eh, erran, hasi bezen laste, diaia, bat, etorri dela koronavirusen kontu ziago. eta honek, pentsatzen du dena, geldi aldu ez dena gelditu egin duela. Edo, bai, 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 hori e, zen, azkenian, ni zuzentzen naiz turismo sektoreari eta izan da, pues bueno, gehientsuenetako kaltetuena, Orduan, eh, bueno, pues ez dago, ez dago inor publizidadea egiteko, orduan, bueno, pues justo nik egiten duten aktibidade hori, ba, nahiko, <laughs> neko momentu txarrean, hasi egiarra. Ba, ekainerako, aldaketa zerbait suposatzen da, beraz, ez edira gartzen duzuzu, horrek aldaketak ekarriko ditu, baita ere, zuk egiten, lan egiten duzun arlo horretan? Bueno, aldaket, idagartenak egitea gaur egun zaila da egiarran, baina, bueno, bai egia da, baimena pos hori, ez, ematen ari direla irekitzeko eta poliki poliki martxa hartzeko. Baino, baina bueno, kontua da ber konpensatzen dien eh pizko negozioak irekitzea, gero ja jendian animatzen den eta pos, bueno, nik uste prioritate aldetik e, f, e, ez dakit ote den prioritate kandina, baina nik uste martxan paratu nahi dute poliki poliki lemiziko negozioa eta gero ja pizko bat e, indartzen A, asteko intentzioa izanen dire, guain igual bertzen moduko komunikazio bat behar da egin, ez? Web horria egokitu, edo, edo bueno, pues bertzen motako gauzak imarrien mezuak egokitu, sare sozialetan eta bat, pixko bat, eta bai badago la lana, baina, bueno, pues ez poliki, poliki. <laughs> eta gu zuia, eh, etxararko jendeak ina lanean, irekia zaude deneri, kontatu diguzu pixkoa, eta nola, nola abiatu duen bere ibilbidea. Bai, bueno, prinsipioz, eh, ni nire idea da, pixkoat inguruan, e, eh, hemen, ba, bastamidazua bailaran, mailan e, eh, eskaintza edo, bueno, inkluso, e, eh, ere mu euskaldunean, pues, ikuzko eta ba, piskot, ba, euskaldun jendeakin eta harremantza eh, e, izan entzen eh, nire orduan, guenik bezero bakarra izan dut, orduan ez dizut al, eh, nostaino, A, alietuko nahi zen, ba, ma, mazkenean irekia zaude, baina, baina, bueno, pues idea da pixkoa hemen inguruko e, jende horreri e, mm -hmm. eta laguntzea. laguntzia. Eta potentziala ikusten duzu, beraz, e, badago, e, lan egiteko modu eta horrela, e, oraindik hemen sektorean, Bai, a ber, hori, aurtengo egoera bere xiontaz gain, pos, bai, a ber, nik ikusten dut jendia badago kanporateitzeko gogukin, eta bar, bineo bai, karo, beldurra hor dago, e, bueno, pos, mila, mila faktore daude zaintzen dutenak. Hau pixko normalizatzen delik, e, nik uste baiet, Ozea, azkenien e, hainbertze hainbertze establezimendu daude eta bar, eta gaur egun pos, interneta hain, hain sartuta dago, Pues nik uste importantea den hor ze irudi ematen dugun edo, edo nola, nola aietzen garen. Orduan, karo, egiten alda, pues, normalean egiten dut, normala den bezala e, bere, bere kabuz. Baina, bueno, pues, egia da, marketinak bai laguntzen duela, pixko bat e, ideak antolatzen eta pixko bat gehiago e, esprimitzen edo zumateitzen gu ditugun ideia oneri edo guk e, ongi egiten dugun gauzoiek nola komunikatu jakiteko. Eta, eta bueno, pues, nik uste... Importantea den, e, guainik e, gilarran ez da ezaguna, gehien bat hotel handiek eta hola gehiago kontutan edukitzen duten, negozio txikiek, ba, igual ez hain bertzazkenean, ez igual web horri bat e, egiten dugu, eta hor gelditzen da dena, baina hortik or, or, asita soka bada, orduan hor dezagutzen ezagutzen duenak, ba ikusten, haber, badaki, hor badagola lan handia, baina, bueno, pues poliki, poliki. Mm -hmm. Bueno, eh, Zudia turismoan sektorean aritua zararen agotik, gure eskualde honek e, zer du beragartarri? Bueno, gure eskualdean ikuste <laughs> paisaia bera, ez? azkenean azkenian, bueno, pues, iri batetik heldu den nantzako, hemen gomendiak, hemen go, aire garbia gehien bat. E, orain, bai hendiak eskertuko du inoiz baino gehiago, hemen dagoen, ez? azkenean azkenian, bizi, bizi kalidadiak eta, eta bueno, pues, eh, hori da azkenean ta gero bueno, pues, hemengo jendiare bai eta badu badu xarma ikuste gure eskualde honek. <totipa> beraz eh, horretan ja buru belarri sartuko zara edo sartuta zaude, orain <tipa> itxuin itxu egin behar, beraz e, eh, Erten zinun, sare sozialetan erabat beharrezko dela, ongi, ongi situatua egotea. Horretarako, zer ze, ze, zelan egiten da? Nola, e, eh, fidelizatzen duzuen hola baitere edo bezero berriak bilatzen dituzue. Ze, zengatik, hain zaundia Baik. da, eh? nola, no nola lortu daiteke ba, iristea? Bai, bueno, a ber, hola, labur-labur egiten eh, dena da, holako, a ber, eh, estudio txiki bat bezala, non e, eh, jartzen ditugun helburu batzuk, ez? Ze, karo, elburuak ez dire berdinak, bat, eh, bat eta bertzen zat, eh, ordu negozio bako jartzen du bere helburua egiten da, pues, bat estudiatu ez, bakoitzak zer egiten du ongi edo zein dire bere puntu fuertiak, e, eta eta zer ezain bertxo orduan saiatzen da enfokatzen ongi egiten duen edo desberdintzen den hortara. Gero, e, bezeroare pixkoat e, ez, estudiatzen da edo ikusten da nola, e, nola jokatzen duen, ze batzu zuzentzen dira didez, bikotei, bertze batzu zuzentzen dira familiei, e, eta bueno, pues, pixko bat bezero mota hori pues, iritako jendia, bizko aztertzen da, az, interneteko datuak bilatu eta bar, zer sare sozial erabiltzen duen bakoitzak eta zertarako, turismorako igual erabiltzen dire sare sozial batzuk, bertze gauztako bertze batzuk, Orduan da pixkoat e, estudia, ma, ber, e, ikerketa txiki bat bezala. Gero kompetentziak zer egiten duen ere ikusten duzu. Orduan funtzionatzen duna balima da, igual idea batzuk hartzen dire hortik. Ta pixkoat estudio honetatik joaten die poliki poliki E, agertzen, ez, bakotxak nondik eta nora jo, pues, ze portaletan e, alta eman behar duen, imaginatu, zakurrekin egiten dut, badaude, zakurrekin e, bidaiatzen duten portal espezifikoa, pues, hor e, sartzen gara, bizkoat, nitxoak edo, edo badaude portalak hain generikoak izan gabe, ba, bueno, zuzenean, bezero konkretu baten gana e, fokatuak daudenak, eta honitzez hobekigo funtzionatzen dutenak, e, orduan, pues, bueno, pixkoat bilatzen da bakotxan bide hori, eta bide hortik e, joaten da, pues, ja, mezuak ere e, egokitzen, e, ez da berdina gazte batzuri, pues, modu informalago batean komunikatu eta ikonoekin eta bat, edo jende helduari deuste erdaraz hitz e, egitea, edo, bueno, pues, egun nori zuzendu zuzendua zauden, komunikazio egiten da modu batera edo bertzera. Orduan, Poliki poliki ez da gaurtik biharkorako kontu bat, azkenen gaurtik biharrean ebadu baduzu itan duzu publizitatea eta punto, mino luzera, posola poliki poliki joaten zara engantzatzen edo, edo bezeroari interesatzen zaion informazio hori eman ematearen truke joaten zara ba, ba biltzen, hori zaren zen pixko bat laburtuta marketingen egiten dena. Uhum. Eta e, eh, aipatzen eh, duzulaik sare eh, sozialak, zein dire gaur egun gehien erabiltzen azengatik hori ere oso aldakorra da, o Facebook, edo eh, Instagram, edo eh, Twitter... Bai, bai. Bueno, beti erraten da ez, baina azken boladan Facebooke gainbera heldu eh, dela, eta bai gila da egin ditula, Mino, un momentuz, e, turismoan ere, e, dago, e, Instagram eta Facebook hortxe daude pil, bilek parekatuak. Bai, egia da Instagram, bueno, kriston indarra hartzen nahi dela, zehazkenean argazkiakin posaltzen da e, pila bat eta lortzen da interakzio pila bat. E, eta nik uste, oiek, e, oiek biek izan entziren gaur egun e, potentenak, pixko bat turismo, turismo aldetik. <totipa> Ja, WhatsApp eta hauek ez dire erabiltzen turismorako. Bueno, WhatsApp berez ez da sare sozial bat hori da, bueno, baduan tzekotasun bat, bino berez desberdina da. Bai, jendiak ere erabiltzen dula, eh? orain eh, leno telefonoz deitzen zen bezala, orain inkluso reservak WhatsApp bidez eh, e, bai egia da erabiltzen ditula jendia, baina bueno, nik berez ez dut sartu sare sozialen eh, zakoan, baina bueno, erabilpena ere eh? dudik gabe kristona da bai. Eta Twitter horrek ez? Twitter gutxiago. E, hori gehiago, igual bertze mutako sektoretan, igual ideia motzak botatzeko, eta bar, batek edo bertzek, pues, bai erabiltzen du, baino gutxi, ikusi dut nik behintzen. Gero mm -hmm. feriak eta horrela egiten dire, eh? normalean, horiek e, ere aldatzen ari dute bere itxura, feri horiek, edo mm -hmm o, bueno, karai batean folietuak manatzen ziren, trolako, beraz, hori ere pentsatzen dut, erabat aldatzen eta mugikortasun batean ibiliko dela, ez mundu hori. Bai, bueno, a ver, hori pues, bat, bakoitzak daukan estrategian arabera. Era nahi dut, e, ni adineko jendean gana zuzentzen mali naiz, nahi eta nahi ezko izan, ba, adineko gaur egon, adineko unitz bada, teknologi erabiltzen duena, Baina bai badagola, oraindik nere ustez, lekua paperaren txat ere zen. Nina honek, orain di, gustatzen zait pila bat ukitzea eta eta irakurtzea eta ikustia folieton gainean, orduan ikuste orain dik leku txiki bat bai badagola paperaren ere. Bai egia da, ez dela hain bertze datzen eta ez dela hain, e, bueno, e, ez dela egokitzen al interneta bezala, zehazkenia zu folietot imprimitzen duzu eta hor dago ezin daldatu, Baina nik uste tokitxiki bat, oraindik e, badago laurduan izan zen, e, estrategiaren zatitxiki bat, bakoitzak ala erabekitzen badu behintzat, nik uste e, egiten alden oraindik bai. Eta atoz, e, batez ere publizidadea da, edo baita ere erreserbak egiteko toki bihurtu daiteke? Momentuz ez dut entzatua, momentuz da ba, pixko bat, e, apoio txiki bat e, negozioi. Erreserbak egiteko lekua, ez hor badaude pila bat portala ja, e, oiekin ez da inolako kompetentziarik egiten al, orduan, momentuz ez dut, e, ez dut orla planteatua baizik eta pixko bat, aholku, bader, aholku emate bat edo, edo laguntza bat ba, behar duen antzako. Momentuz, e, reserben kontu ez dut e, Hortara nindu haien, pixko bat hori ez da gehiagi utziagian, uh, irben eta gainera e, dirutza bat ke, jasotzen dutela, errategatik, e, bueno, plataforma hon bat izateagatik, baina plata, azken finean mm. plataforma bat, non e, azken finean e, etekin bat ateratzen duten, hemen dik, erran nahi dut, hemengo jendeak e, etekin hori bera ateratzen altzuen agia gauza bera ginez. Zer, zer, egiten du? e, guk egiten dugu e, jendea hortara ohituratuta, baina eman dezagun eskualde oso bat, e, eskualde bezala e, salduko balitz bertzen modu batean eta ez balitz inor sartzen e, ba plataforma hoietan, mm, zer izango litzateke hori bideragarria da, ez galdera da, eh, ez dakit. Eh, bai, ez, aber a ber, badaude plataformak. Azken finean orain eh bastan bidasoako turismo elkarteak badu eh egiteko modo edo bezuen beintzat ez bada orain azkenko momentuan aldatu. Orduan bai badaudela plataformak eskualde mailan egitekoak Eh, egia da, karo, kompetentzialetik zuk ezin duzu kompetitu. Bukinekin zu ordaintzen duzula, baina baduzula, baduzula jendea. Orduan bakoitzak ikusi bardu konpensatzen dion edo edo ez. Ordun ideala zer da? E, a ber, pues, e, ola portal generiko hundietan egon ordez, portal txikixeago espezializatu agotan egotea eta hortik bideratzea zure weborrira eta zure weborretik zuzenean e, reservatzeko aukera izatea komisiori gabe. Hori izan entzen pixkoa ideala, baina, bueno, prozesu baten ondotik e, eldu dena. Morain bukin eta hauek, pues, dire, ez, badaki zuhor balimaz mazaude, egiten duzula, bai egia da, ez, pues, badula bere, <laughs> bere gauza, baina portala handien kontra internet mailan ezin duzu konpetitu. Badute kriston indarra, eta eta konpetitu ezin duzu. Orduan, ospiskoat zure estrategia zertan finkatzen duzu, ba aukeratzen alduzu sartzea edo edo ez. Mm -hmm. Beraz, eh ordun eh, batez ere mm, ba turismo handi honetan erran eh, daiteke hoiek hoiek direla nagusi eta eh oraingoz bitze jarraituko dutela nagusi. Nik uste bai ez, guri gustatu edo ez. Eh? <laughs> Nik uste bai ez, bai, ze eh, azkenean dire portala funtzionatzen zuzula, tan lan egin nahi bali maduzu, e, eta, aber badaudela bertze estrategiak agitonak, oie gabere funtzionatzen dutenak, eta zuk zerbitzu hon bat ematen eta bezeroak errepikatzen du, dudik gabe, igual espaduzu beharrik, e, obe, bakoitzaren zar. Mino, bueno, pues, bai egia da, ba, ba, ori, ba, jan, jan dutela e, geien-geiena. Mm -hmm. Bueno, orduan, eh, atoz ja martxan dago, eh, edo nork, eh, zein beharko luke zurekin kontaktuan jartzeko? Bueno, ba, nerekin kontaktuan, edo web horrian bidez, atoz.eu sartu eta hor kontaktuko formulario bat betez, edo e-mailez, info arroba atoz.eu zen edo telefonoz, oraindik ere existitzen dela, <laughs> Zei, bedetzi zei, geita zei, zortzi leunto geita meretzi zenbakira daituz, edo WhatsApp ez, bueno, kontaktatzeko modurik falta ez dut uste dosare sozialetan, baita Facebooken, Twitterretan eta LinkedInen. Ordu, bueno, hemen nago momentuz, ba, ba prest, <laughs> ikasteko eta, eta, eta laguntzeko. Uh -huh. Lan e, polita da, zaila da, e, estresak bizi duzu edo ilusioak Nik momentuz kriston ilusioak egiarra. <laughs> Baina hasi berritan, ez? Hori hori izaten du. Gain duda duzu ez dakizu funtzionatuko duen azkenan zerbitzu berri bada. Orduan ez dakizu funtzionatuko duen. Ez duen, baina ni momentuz ba ba Kriston e, eh, Mhm. Mm eskualde batean zaude eta eskualde horretan erran e, ez? Etxe landetxe eta eta zerbitzu dexente, beraz eh, mm -hmm. manon mm. ma non jo estaba dago. <laughs> bai, egia da zonaldean ba zerbitzu ta establezimendu turistiko pila daudena, baina pos hori, zerbitzu berria den einean, ba oraindik ba poliki poliki hasteko hasteko hasiko dela pentsatzen dut, baina bueno, pos e, web aitzakian, ba, eta eta hainbertze establezimendu diren einean pizko desberdintzeko eta eta antzinera segitzeko E, ez gogo horiek e, badauden ikuste dut e, eta eta bueno pues, e, ikusiko dugu aber ba, poliki poliki jendean animatzen den eta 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 antzinera joaten alde nere proiektua. Zerki, ba eske gurekin izateagatik, proiektu berri horren berri emateagatik eta ja dena ongi joaten den, horrek erran nahi du, dena ongi bideratzen ari dela. Izan ongi. Bai, berdin eskerrik asko da itxagatik.